errekara eta kangrejoak eta batzen, joaten zinela. Erretela gine. Bai. Humilek hartute okuten gitezan, bueno. Bai. Eta zera sartzen zen duen, erretelakaz? Erretelakaz, bai. Bai. Zozertxokela pizkatero eta txarratzaldiera, zein joztinku. Batu, eta gero ekartek duzen itxat, eta egoztik duzen da. Eta gero etxean egozten zen du esan, eta etxean jan? Ba, egozten zen da, kanpu jarri, jan. Egunez joaten zen edo gauaz joaten? Egunez? Bueno, nauzillo, frente nauzillo gauaz errekan sartute gainera. Bai. Junek jenera gorkutzen usainera, ero? Bai. Eskuaz gainera, eta zituen. Eskuez? Bai. Orduan hemen oitxure handi egon da kangrejoak, eta orduan asko egongo ziren igual. Baster nibera txuaderuken errekie. Bai. Da, dana kangrejo. Baina lizentzia bida. Guardaik eta ez zen. Bai, orduan oinartzeko lizentzia behar dela. Medidak. Bai, eta neurriak, ez da? Nero eskailu gartzeko butroi, esaten jago nago luzie. Bai, eta hori zela bizeten zan ba. Eskailuak zeizeten ziren, arrainek? Bai, honako zera izaten zan, butroien nain txartzen ziren. Bai. Honako zera, angulen antzekula. Bai. Orduan askotan egiten zinen, Bai, arrainek hartzen eta peskan eta... Bai. Asko.